Juantxu, frioleri fosfa, zizoleri zamene, ainolari, trainolari, Juantxu Trebol. Eta gaurkoen ez dago gure Juantxu. Bueno, Juantxu, nik esaten Juantxu. Baina, bueno. Juantxu, gure Juantxu. Ez da Juantxu. Zeran da gure personajea? Josetxu? Josetxu. Gaur ez detorri. Gaur txapi bere orduan sartu dut. Benetan me, la ospera. Benetan txarto sentitzen azela oin, hainbeste berba inoztien. Baduzen ma Twitterrek azuzen, bentset Twitter guztia berbi. Bani arduratu egonaz, ia denpora gitxiko tarte ingoten. Kiba. Ba ez arduratu. Aurre jarraituko. Bai. Vale. Esteko gure Josetxu, baina Laixinger lehiaketie badeku. Bai, Laixinger, bai, beti gurekin, Laixinger. Eta zer? Eta Laixinger ze pastan daba? Zer da Laixinger? Zer da Laixinger? Zer da Laixinger? Bueno, gu jartzen dugu abeslari eskutu bat edo ez ezagun bat abesti bat kantetan, eta zuek emiozuena da asmatu. Nordan abesten nabilen hori. Da, gure abeslari ezagun... Ez ezaguna, eskutua. Eskutua, hori da. Hori da, harinako hastien, ipine genuen abeslari eskutu bat, guretzako abesten, zuentzako, gure lehiaketarako, eta abestari. Eta niri ilusio espeziala eosten gainera. Bai. Beste barik gogoratu alba dugu txulo hori zein zan. Ametsak ez daukat inongo mugarik eta nik aldegin nahi nuke hemendik. Benetan gogorra eta usarta bazara inoiz ezkeratu atzera begira. Bestela hemen zure bizitzan ez daukazu ezer. Maitasuna emateko tartzekoa da. Zorion utxa da gure maitasun garra. Songoku? Hau da Songoku? Songokuren amaierako abesti. Brutal, okinuz dela pentsaute gaurko irratxa irakartie. Heavy metal talde batek alemana guztu dizela, hain jau bai Songokun kanta bat euskeraz, baina bueno. Euskeraz, Euskeraz? Bai. Bueno, holan izango zen apur bat, ez? Ez oso ondo da, baina bueno, oitxiku, ez? Beste baterako? Beste baten ekarriko Songokun abestiziek. Benetan, hau izin da gure abeslari izkutu, kriston abestitzarra eskainizku. Kristona bota. Zuontzako, entzuliontzako. Eta esango txu edo bai, ez dela versio originaleko abeslaria, Emoten dau bai, Emoten dau, bai. Oso ondo abestuta, bai. Igual errepasoko goz aukerak. Venga. Hori da. Nik uste baietz. Bai, venga. Ba, aukera zan Nerea Alias. Nerea Alias. Be aukera Nerea Ibarzabal. Nerea Ibarzabal, bertzolari ja. Bai. Ze aukera Nerea Urbizu. Nerea Urbizuen kantakeko kompositora. Vale. Era de aukera Nerea Mujika. Nerea Mujika. Gerediaga elkarteko. Gerediaga elkarteko zuzendaria. Maina, bai. Hau izin da gure harinako azteko, abeslari izkutu, horri txiginu zen gure aukerak. Eta, bueno, hainbat personak ez, parte hartu dabe, betiko moduen. Eta audio eskertzen dugu bihotz-bihotzez, eta batez be audizioz zuen erantzune jasotia oingun izin da moduen, zuen berotasun egua sentitzeko, da berotasun hau, oin sentiduko. Eta dana bat ere pinikuz. Dana bat ere erantzune, venga. Aspe hontako laixi hartzen eskutua, Nerea Urbizu. Aste hon eskutuan, nordan badakizu, oker espanau deitzen deutzagu, Nerea Urbizu. Iepa, haupa justo. Dianan espadot jo, neuretzat kaltean, eta zuzen hau apuntauko dot,
datorren astean. Toma, justo. Beti harritzen gaitu, ez? Bai. Justoren erantzunek. Asertau edo ez, beti da postasun bat bere audizio gentzute. Enbio boleto doble audizio, bost boleto. Ez dakit, bai, bost edo urte amaieran premiso bat, justo, oza, ez que izenbeko zan, justo saria. El precio justo, Zagaitik ez. Justo saria izenbeko zan, oza, urte amaieran miko ginen, neolako, pentsauko dugu. Bai, pentsako gozese. Justo saria. Eta urten justo sariaren irabazlea. Baina ze ondo, Aimarren txapa luzea izango da. Ordu berdiko txapa luzea. Benetan oin txarto sentitzen azela sartu den txapiak. Ez, Aimar. A ber, ordu erdi izen da, baina ni oso atento honaz eta oso gustoren txotzut. Bai, onda. Hori egizena. Bueno, bau izin da, honek izan jaso dugu zen erantzune, gure bezala diskutu ezinan asmatzeko. Igerri dugu zuen berotasune gure irrati honetan, zuen erantzunek audizioz jaso izinaz, baitan eskertzen dugu. Eta, bueno, este barik, ez dakit, oin zertuko tenaku, erantzunemon. Erantzunemon, eta emon biko orduen. Eta ber nordan, eta... Berak esan gozku, gure abesla diskutuek. Norda. Haupa, kaixo denoi, nire aurbizu naiz, eta konturatuko zineten bezala oso gokuzalea naiz. Eta hori egitea bururatu zait. Abesti horietako baten imitazioa edola. Hoxe, agurrak Laixiar irratiko lagun guztiei eta segi horrela. Aio! Bueno, eskerrik asko nerea. Bai, oso hurbileku dekot eta benetan besarka handi bat eta eskerrik asko benetan Laixiar irratitik. Bai. Bizotzez, jo, animeti gentie, abesten eta posik, eta alako produkzinuegaz, horre pianuaz eta la hostia, bere denpori hartute. Guztiz. Así que bueno, este barik eskerrik asko nere urbizu. Badekugu, gure abeslari eskutu egia estan eskutuzko, nere urbizu da. Partartu da en persona batzun audizuk eta entzun dugu, bente gehiago hartu dago parte. Así que bueno, beste barik, errepasako gu, ez? Oin boleto doblie irabasiko da bia. Osa, bi sortuen bigu. Horia, gaur bi sosketa. Oinengu, boleto doblie. Eta promisuen bigu gaur, Eta gero promisuen. Hori da. Eta gure hileko sosketa handiko... Oparitxe zein izango da, irate? Katazkan bi gozari, ez da? Hori da, gozari bikoitza. Gozari bikoitza. Gozari bikoitz, eder eta gozua. Oso gozue. Guk jandogu, eta benetan... Bai, merezida. Aurrekoen bizio izen zan zagardo, baina benetan katazkako gozari zedie bizio bat, itzela. Ondo lotuta. Ikusi oso, Ondo. Osondo, beste barik, abeslari eskutu badeku parte hartzaiek, esan dugu zeinan sosketa oin boleto dobleataraku, eta gero sosketa arraldo izango. Gero sosketa arraldo, Hori da, hemen badeku zizena, gure papelien, nik ataraku az. Bai, venga. Lar protagonista nintzen. Hiru gauz eta baten batek atera biko dago. Ja. Venga, redoble txupiniko ala. Venga. Gure asteko boleto doblien irabazli da... Uri Lasa! Uri Lasa, a ver. Hortxe. Uri Lasa. Ba, telefono nirko. Hau ez da... Ez deituko dugu? Ez. Gaurre irabazli. Bai. Vale. Beste zorionak Uri Lasa? Beste barik, Uri Lasantzako zoritxonak irabazi dozu boleto dobli, Oin sartzen nabil, barriro... Sartu bida Uri Lasan boleto dobli, A ver. Hori da, Uri Lasa zoritxonak irabazi dozu boleto dobli, baina... Producción a tope, Producción a tope. Bueno, papelak eta topetan gabizetik Laixiar irratian mikrofona baitugu, baina papelak ez gabiltza sobra. Boli falta bebaiko. Bai. Bueno, Uri Lasa jakin deizun, boleto doblie deko zule, gure katazka tabernarako gozari bikoitz zoragarri honetarako. Hori da. Eta hori, sosketatuko dugune da, hemen dekondik baso bat, parte hartu zuen izenagaz. Bai, grabetan gabiz. Hau izango daia hileko sosketa erraldoia. Sosketa nagusize, irabazteko oin bai, katazkako bikoitza. Hori da, eta oinengo dugu. Sosketa, emoten dau, dala la 11ko decenas de millar, Bueno, venga, va. Decenas de millar. Bai. Venga, va. Badekogu papeleta. A ver. Gure katazkako gozariaren irabazlea da... Nagu
Magu! Hostia, hau da ene bat, tío. Ja, bai, parkatu. Gure laizingerreko parte hartzaile bat. Bai. Wow! Haupa, Magu. Bat deitu mikotxeau. A ber, bere telefonuen. Bere telefonu eta irati, oza, ze telefono hartuko go? Igual, egongo da hor. Hainbat zure telefono biherko go, seguramente. Egon bait. Zetako? Ba, deitzeko Maguri. Nik hau ez dakiz lan doien, Magu. Baina, badeko guzen bakize? Bai, klaro. Ez dakit, aukimiko gendun. Nik hor telefono ez dakiz lan doien, gure laixarteko telefono ofiziala. Zu sartu atzetik entxufi eta... A ber. Bizitza bat eginda politagoa da. Telefonu? Badeko zu, bueno. Ez dakit hauen, Hemen egon bida, ez dakiz izango. Hemen egon bida. Ez que uster Instagrames parte hartu abela. Eta saben emon telefonorik? Eta igual ez da den telefono emon. Ba, beste bat biherko gu, Guk deitzi biher dugu. Bai. A ber, kote joan biot. Bestela, a ber. Laixarteko telefonuen ez teko gu, Dekai duten nabil hau, Bai. Piskat, animo emon bekotxegu. Gauzie da, topetie kontaktuek telefonoen ez dala oso radiofoniku, ez? Ja, gauz hemen, pixkat. Bueno, bitartien etxiste bat edo kontabiko. A ber, txisteren bat bakizue? Nik ez dakit. Jo, eske ni bez. Nik dakit bihar egongo dala isorretan kriston ambientie. Eta seguramente kriston ambiente egongo da, Baskariz egongo da, elektrotxaranga egongo da. Ez galdu benetan, Baskalostien bingo musikatua. Eta aspaldiko parte poteu txengo gu, trikupoteu egongo gu. Eta elektrotxaranga. Eta Baskarize gainera gente bastante egongo dala, 1 pertsonatik gora, bueno, egun da bat, edo ez da gizien bat izan da, bueno, 1 pertsona inguru egongo da. Baskari ingo dugu, Baskalostien elektrotxaranga egongo da, poteue, eta egune amaitzeko, abadetxien, kontzertu egongo die, indabagorriak, edo zelan da? Indabak. En vez de olibagorriak, indabagorriak esaten. Eta talde sorpresa, horren izena da, talde sorpresa. Talde sorpresa. Paulan taldie eta talde sorpresa. Eta talde sorpresa. Horia. Eta zein da talde sorpresa hori ba? Talde sorpresa izango da. Hau izango da talde sorpresa. Ipini aldot? Ipini, bai. Ipini. Bai. Vale, hau izango da talde sorpresa. Venga, ba. Hola, Dragoi Bolan, lehen esan dut zuten kanta. Dragoi Bolana. Abeitu. Lagunok, amets betean. Baina diez, Dragoi Bolan. Niko Borie, soundtrack. Niko Chart. Ederrena. Zaki mungu ediza, baina mungu estia bentsen. Da heavy metal, gainera, da guai. Ba, eske oso guai. Baina di alemanak. Inventa hori guai. Hori inventa da, fija. Eske, wow. Niko Borie, Bueno, se maden por ahí, chicos, Maguri. Bai, Magu. Es que lorten saiatu nabil, baina ez dakit. A ver, Magu. Magu. Espagu topetan zure kontaktu. Engogu pizkat artxila mortxulu. Mortxilo. Magu danez. Así es. Bueno. Oh, mama. Eskaroten Instagram ez telefono zenbakia. Bai, bueno, bihar remotomoz kondo. Ze nik esteko eta nabil begitzen. Baina Instagram ez eta denemon. Beste bat ere ditu bitxegu, sentitzen dugu Magu gaitik. Jo, parkatu Magu. Laixia erratiko tasaren bat edo regaleko txegu bihar bada. Vale, Magu. Baina eske dei bat bihar dugu. Edo kamiseta bat. Eta bat ematek hartzie tasa bat. Tasa bat, Magu. Beti parkatu, ez dugu guzu. Parkatuko da. Bueno, parkatu zuk eta parkagai juzu. Eta parkatu bihar zaitugulako. Zaitik zuk ez tozu emon zure telefono. Ja. Vale, parkatu asko. Tasa bat Maguntzako eta bueno, inotarako dugu benetako irabazlie. Gure sosketakoe. Hau grabatu dugu, grabatu mida. Bai, grabatu mida, bai. Barriro. Venga. Tamborra aldia. Tamborra da. Barik. Irabazlie eta... Igone iraguesi. Igone. Bai, igual. Igone. Aupa! Igone. Venga, a ver, Igone. Zorizionak eraman duzu... Espero dugu zure telefono ukitea. Ieko sosketi, Espero gu baiet. Bai, está. Zure telefono baldin badeko gu irabaziko zue katazkan...
hartzeko gozari bikoitz bat. Sari bat dut, baldin bat da. Beka ba. Badeku telefonue. Badekogu telefonue. Ez que hau ez badekogu, gaurko saioe entzulintzako txapa. Venga ba. Bitartien, Fosforitos da buena. urrengo asterako, jakin deizuen edozer biherdo zuela eta, laixia errate amendeko zuela eta bere telefonu edala 654-03-799, barri izango tzuet, 654-03-799, eta zuek aldo zuelain edozein motatako iradokizunak. Bai musika iradokizunak, eta bai danetarik. Eta orain deia daukagu. Venga ba. Tono emoten da bala? Bai? Bai? Igone? Ui. Barri, es que igual ez dago entzuten. Bai. Igual izen alda. Ai. Igual petxean da publizidad gana. Venga, Igone, hartu, mesedes. Igone, mesedes. A ver. Oin. Bai, bueno. Aupa, Igone. Igone, laixia erratitik deitzen dutxugu. Igone. Igone? Aupa, laixia erratitik idazten dutxugu. Aupa, betu, irabazi dozule gure Laixinger lehiaketa. Zorizionak, Igone. Zorizionak, Igone. Zorizionak. Zuizen zara, hile osoko lehiaketa orokorreko irabazlie, Igone. Joder, ami esker. Oso ondo. Bai. Igone, zu nondik idatzi dozkuzu? Nungo esara zu ba? Durangokua. Durangoko. Durangon badau taberna elegante bat, katazka izena degona, eta bertan irabazio zu gozari bikoitze bat, 2 personantzako gozari bat, Igone. Jolin, ze ondo. Ondo. Eskerrik asko, gure Laixinger lehiaketan parte hartziarren, betan urrengo parte hartu, zehenguen suerti okin jozu. Eta bueno, gure zunien, katazka tabernara jun, eta han 2 personantzako gozari bat okingo duzu. Bale, mi esker. Hori da, gugaz kontaktuen ipini, eta aldo gunien, mongotzu bertan gozaltzeko pare bat... Hori da, tiketak edo. Hori da, zo zerrengu. Hau behin genke, eta bueno, gainera bertako jaubie janira mezua da, oso magia da, eta... Pastelera ditxaratxera. Bai. Pastelera ditxaratxera, bai. Hori da, Igone? Vale. Oso ondo, Igone. Beste barik, eskerrik asko, urrengo parte hartu, eta mi esker laixia erratia entzuti harren. Vale, mi esker zuei. Venga, aur. Aio. Bueno, vale, banatu hagu. Igone igual lo harrapagu. Izen alda. Zuzenin ez da entzuten. Lo hartu beran edo. Baina, bueno, beste barik, Igone, zuretzako, esan dugu moduen, katazkara urbildu, esan laixia erratiko Laixinger lehiakete irabazi duzule. Abizue pasoku. Hori da. Eta, simaz, bertara jonda, 2 personantzeko gozaritxe. Da, ieko etapa amaitu dugu, baina... Hau ez da amaitzen. Laixi hartze magazin aurrera doie, eta gure Laixinger lehiaketie aurrera doie. Horretarako goina abian ipiniku, hile honetako beste sosketa erraldoi bat, ez? Hile honetan okingo beste opari bat, edo... Eta zein da oparia? Zein da oparia, oza... Zier, ilustranos, zai guzu. Eta gainera ilusio asko esaten dut, nik beti hartzen dut esparragoek hartzen duaz. Esparrago hartzen duaz. Bai, gainera oin izaten da, gabonetan beti izaten dio txarak, eta oin izaten dio beti solte hartu aldien lotiek, ez? Eta hori da, gure errigorako lagunen produktuek. IGSB banatu ginen. Bai. Bai. Eta IGSB barik undala 6 esaten motzuet, igual behizen alda, Eta zer izango da, gure sarixe? Gure sarixe izango da, errigorako otzara, polit eta elegante bat. Ez di espangarroa garri izango, haizik eta otzara osu, Haina produktugaz beteriko otzari. Eurek ekarreniko otzarie. Hile honetan parte hartu entzule. Bai. Erantzune bota gure abesla diskutu zeintzu dizan asmatzeko, boletuek irabazteko, alba daude iso, zuen berotasun eskertan dugu, eta zuen erantzunek... Alkatxofak, esparraguek, tejak, Tolosako... Zigarrilluek eta hori da. Eta piauza.
Beste bari, bakizue, kontaktu lepitiko gugaz, WhatsApp 654-03-734, alba da audizioz, bareku Twitterra, Facebooka, Wordpressa, Instagram, edo YouTubeen. Gurzuen legutik, handik iruzkinu, alba da audizioz, eta beste barik, azteko gure otzara, benetan ilusinu jendozte otzara eskaintzi entzuleri. Hori otzari hartzie usteaz? Brutal, Así que beste barik, hasi degun kandela tekniko, abesla diskutue. Adiskide bat bazen Korotan bihotz bera Poesiaren egoek Sentipenduzko bertsoek Antzaldatzen zutena Plazetako kantari Bakardadez josia Itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinatzez ikasia. Non hago zein larretan, uren peleko hartzaina. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Non hago zein larretan, uren peleko hartzaina. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Jose melankoliko, ondo azteko, gure herrigorako zara eder eta aparto honekin azteko. Ze bolilla, bestia. Luartzeke bekaten. Bai. Hau baintzane. Beste bari, hau izendaz dago moduen abeslari izkutu, Beste bari, pista batzuk emongu ziguel entzulik asmatzeko. Aukerak emongo duguz. Bale, gure aukera gazasiko gara. Aukera izango da Mikel Merino. Mikel Merino, bai. Oso ondo abesten da bela, Bai, oso ahotz ona deko. Oso ahotz ona deko, bai. Hau be ahotz ona dekona, bigarren be aukera Mikel Erentzun. Mikel Erentzun, bai. Eukaio noradoaz, tinkin, badoaz. Perfilen sartzen da, bai, hau be. Bai. Ze aukera Mikel Moreno, izango Mikel Moreno. Aupa Mikel, abeslaria bebai. Aupa Mikel, bai. Eta bebai, totalmente sartzen da perfilen. Eta Aupa Mikelen barruen sartzen da, bai, de aukera dala Mikel Sopelana. Mikel Sopelana, fijo. Mundu, bizio zua besten. Gazte, gazte, eta benguen gitarri hartu, eta urepeleko hartzaia. Hori da. Hordeko guz aukera, ez dugu moduen, errepikatuko duguz, A. Mikel Moreno, B. Mikel Erentzun. A. Mikel Moreno ez da. A. Mikel Merino, B. Mikel Erentzun, C. Mikel Moreno, eta D. Mikel Soplana. Hordeko zuez. Badakizue, abeslari eskutu zeinan badakizue, WhatsApp 654-03-734 lautik, albada audizioz, eta sare sozialetatik, erantzune bota.